Kurba ta kurba, kurba ta kurba, orain ona, orainara, 3 kilometro pasatuta azkaratera bertara. Bueltan ze izango dan auskalo, bide zuzena ez da ba, arbolan batek geratuko nau, kotxia geratzez bada. Ta egun argiz iritsi zara zuona berehalako, gaurko herri elegantea ez daude beti bi halako. Plaza inguruak garbi-garbi jarri dituzte galako, belarrak propio moztu dituzte zuona zento zelako. Ordun belarra lehenago zauden, ia sastragak bezala, ta orain denak garbi utzi dute, enun espero ez bela. Aizue hain txofer txarra enaiz, saiatzen naiz dena dela, usteltzen uten niko txeakin garbituko nituela. Baina baztarrak txukuntze hoiek dira gauza derrigorrak, ta orain gainera belarrizpi hoiek ez daude idorrak. Goizeko 8:00 hasi dira ta geroztikan tortorrak, gorrititik entzuten ditut desbrozadoran motorrak. Nonbait baztarrek hemen bazuten, fama txarran jardutea, ta ebaki egin behar zidan itxura onan trukea. Hau ere Alper xamarra izan, Julio Alperra otea, etorrita ari baino nahion gorrititik entzutea. Maialen horreman dizkidazu, bastante kolpe bajuak, nik gorrititik entzuten ditun desbrozadoran ujuak. Aurrerantzean arindu asmoz, auzolaneko tajuak, asto bat erosi behar luke azkarateko kontzejuak. Bidean ere kurba itxitan, behin bota zuten porlana, gero desbrozadorarekin gaur garbitu dute tandana. Horrela azkarat elegante, izena eta izana, ta auzokoek lan egitea da batzuen auzolana. Gaia pixkat kanbiatuko du, aldatuko dut brujula. Horrelako gauza niri ez zait bersotan pasa segula.
lau izaluz botila, hemen txen, ta zeinen pista aulan, bodegeroak pentsatzea dugu maskurik ez dugula. Sagardua eskatu behar nun, ta justu ara akabo. Orain eskatzeko lotxatu naiz eta lotxatu zeharo. Lehen enpresan ere pasatu naiz, Lizartza inguruan klaro. Ta gaurko saioa Insalusek patrozinatu dago. Fabrikartatik ere ez datoz basoldata ugariak, baina garaiak aldatu dira taiekin belaunaldiak. Hemen non daude patxaran kopak, whiskiak eta fariak. Zer ezberdinak garai bateko ta oraingo bertsolariak. Janta edantzale omen zirala, famadak garaia haietan. Guk jaten dugu baino alaren neurri baten gehienetan. Publikuare aldatu zaigu, ilakerik ez da bueltan. Erdiak garbiketan daude eta beste erdiak dietan. Salbuespena izan otela, gaur jango zuten okela. Nik uste hemen makrobiotika gutxik egiten dutela. Maialenik patxaran azertan, ez zaite izan txepela. Oniko pa ez zaio gustatzen, honek nahi du txapela. Nola arraio hartu dezuzuk, oinbeste gradoko buelta. Kopazala eta derrepentean aipatuaz txapelketa. Neri berdin zaititz egitea, horretaz bertatik berta. Edantzazu bai sagardo pixkat egingo dizueta. Desbrozadora aipatu dio, baino gai sensiblean. Gero aipatu dut Insalusa eta nere adiskidea. Txapelketara ailegatuta, ez zuen maite idea. Ze esan zalantzatan jarri naiz ta zuk jartzazu bidea. Zuk hitz egin nahi dezunarekin, ni ere konforme nago. Ia txapelketa aipa dezagun naiz pasatu zen lehenago. Han izan gendun hainbeste zalen, ta zabalik hainbat hau. Gure atzetik ibilia dan kuadrilan bat hemen dago.
Berso zaleak hemen ugari badaude larun batean, baina bereziki batzuk daude diot nik nere artean. Adibidez hor dago Moreno, ta hantxe zenbek partean. Pentsa finala etzela hasi bera sartu zen artean. Bazegoen nor kantatua eta bazegoen nor segitua, berandu xamarra llegatzea ere ez da delitua. Han beken 15.000 lagun ta plaza erdibitua, denak Morenoren zaiba zeuden, gizonak hau meritua. Bera sartuta gai jartzaileak egin zuen lehen poza, berari zuzendua ipini omen zuten altaboza. Hor Moreno hor Ataiu mendi, ta ikusteaz ze poza, nolabait esan dira bersoen euskitze eta tolosa. Bagu olako zalekinekin, ez gera gaizki jarduten, itxura danez txapelketaren pasara indute aurten. Euskitze eta tolosa badira, ta ez dizut gaizki entzuten, seguru asko guk kantatu baina berekitz egingo zuten. Beraiek dira berso katedra eta ze erremedio, aurten Arzallus zela txapeldun esaten zuten serio. Makinan apustua egin zuten da dedio. 2.000 euro galdu zituzten zuzinelako medio. Ni beti disidentzian alde, beren kritikatan gezi. Amets Arzallus mundiala baita ez dauka mila gabezi, baina pustua egin bazuten, hori jada parentesi. 2.000 euro galdu bazituzten besteik ez zuten merezi. Baina dirua debalden nola ez den sartzen sakelera, hauek ere zabaldu nahi zuten karteraren zabalera. Zure 2.000 euro kartzea naiz eta izan zen galera, 3.000 irabazi zituzten soto ez finalera. Apustu hori nola egin zuten nik ezin dut entenditu. Zegin zintuzten despistatu edo akaso entretenitu. Alare errukirik ez diet
hori behar eta metitu, 3.000 jokatzen ditunak 4.000 izaten ditu. Apustu horren berri jakin nun, taz egingo nun hausnartu, ni finalera enausartuko eta Julio ohartu. 3.000 euro jokatu ditek, ta ez ditek bueltan hartu. Ni hain bihotz zabala izaki propioen intzela sartu. Juliok eta beste guziek bersotan zenbat jardute, beti ez da borobila asmatzen guk alaxe nahi genduke. 3.000 irabazi zutela, alaxe kontatzen dute, bat hartuta ez zinen baigongo 1.500 truke. Ez da gomeni igual sekretu guztiak erakustea, gerta liteke biluztu eta nahi ez dena ikustea. Desbrozadoraz ari ginen ta, begira zerrez ustea. Igual mesede izango dugu txapelketare ustea. Uztagun txapelketa, uztagun finala, tafarira gatozen berriz berehala. Dirua joaten dala etorri ala, jakin de tratanteak bastante dirala, jakin de tratanteak bastante dirala. Beraz kontu horretan gure azpimarran, egin beharko dugu egoki xamarra. Nere ezkerralderantz noan tirritarra, tratante asko dago hor da titularra. Tratante asko dago hor da titularra. Bero horrek hartzen du latraturako xendan, negozioz beteta daukala agendan, merkean erosita firmatu benga, gero garesti saldu oinola eiten da, gero garesti saldu oinola eiten da. Tani pixka batean pentsatzen jardunik, ia baote duzun orain erantzunik. Gu bagina azinda errentzei urgunik, izango algenuke bat erostunik, izango algenuke bat erostunik.
egin daukaten normalki pikea. Kontu ez da itxura ona egitea. Kontua izaten da saltzen jakitea. Kontua izaten da saltzen jakitea. Tratanteak behar du jardun beti iztun, ta besteak bihurtu beretzat sinistun. Amezketan Fernando ferian segitun, elkarri ikustetzuten piasto saldu zitun. Elkarri ikustetzuten piasto saldu zitun. Ta Fernando bezala horren beste jende, merke erosi eta saltzea mesede. Ibili zaite ernenekin ala fede. Tratantean alaba naiz eta ni ere. Tratantean alaba naiz eta ni ere. Beraz ahotsa ezin altxa oso goran, bestela elitzake izango mejora. Zure kontu zibinik hartu ziabogan, zu tratantean alaba eta ni biloba. Zu tratantean alaba eta ni biloba. Ta bikana duplaku azal eta gia, hortik ezin liteke gauza honik biak. Tratante kontuk dabiz saio ondan ziar, amezketan tratua izango da biak. Amezketan tratua izango da biak. Igandeak astelen baitu biharamun, igual esnatuko da norbait begi ilun. Naiz altuna da bilen aspaldian zaldun, nik uste izango dela ezkurdia txapeldun. Nik uste izango dela ezkurdia txapeldun. Lehen usua du eta hementxe daukagu, asko maite duela ohartu genagu. Eliminatu danik ez da egin kargu, egitazko zaleak holaxe bilagu. Egitazko zaleak holaxe bilagu. Bihar berriz gauean behin pasata zita, ohera sartuko naiz arropa erantzita, ta ala ikusiko dut begiak itxita, nere lehen gusua txapela jantzita. Nere lehen gusua txapela jantzita. Hori ametsa da ta sakazazu galga, realitatea hau da
Baina ara zer den gauza, zer den pelikulan, bigarrenak jantziko zuela kalkulan, eta zer den txarrena zertan disimulan. Nik 2.000 euro galduko nitulan, nik 2.000 euro galduko nitulan. Eskurriak bai baitu nahiko kategori, gantxoz da sota manoz eman eta tori, ta hausutsua dala badakigu ongi, broman esan du baino sinisten dut hori, broman esan du baino sinisten dut hori. Orain ezker gantxota, orain eskubia, pelotan eretzat da gozamen zubia, nere gustokoena zein den irudia, lehen iruko nuen ta orain ezkurdia, lehen iruko nuen ta orain ezkurdia. Denak ere dabiltza ekin eta ekin, zein nuen favorito nik leno enekin, orain Aimaren alde eta ia zer egin, identifikatzen ja hasi naiz zaharrekin, identifikatzen ja hasi naiz zaharrekin. Identifikatzen hasi da hola, urtena izaten delako tombola, ala ere maialen ze arranopola, zu baino gaztegoa ez aldaura izola, zu baino gaztegoa ez aldaura izola. Hogeita emeretzi, da nere iritzi, oraindik brinko salto txistuta irrintzi, tanik 51 berea zebitxi, oraindik onenera ez baita iritsi, oraindik onenera ez baita iritsi. Bakoitzak bere urte eta bere numero, gaitzerdi izaten da onartu ezkero, 51 dauzkazu iparreta ego, banik ikusten zaitut gero eta gaztego, banik ikusten zaitut gero eta gaztego. Mil esker hartuko dut lorea bezala, edade ona daukat sasoi mundiala, gazte ikusten banauzu zuk Julio ala, esan nahiko duzu horri sartzen naizerala, esan nahiko duzu horri sartzen naizerala. Ni ere sartzen
Igotzen noa urtero jakina, bai baina deigarri zait zure imagina, brillu ederra duzu eta kutis fina, ongi konserbatzen da lan gutxi egina, ongi konserbatzen da lan gutxi egina. Bakoitzak bere lana du eta zer gerta, gu ez gera joaten noskei fabriketan, ta gure muskuloak dauzkagu gordetan, eskuak leun eta burua erreta, eskuak leun eta burua erreta. Lan egitez baduzu fabrikaren baten, naiz alperra zarela maiz duten esaten, jende askok ez dakitara bi azalpen, buruko lana ez dela honena izaten, buruko lana ez dela honena izaten. Udaran izaten da palizan trotea, gauetan ibilera askotan torpea, hala ere gurea suertea ezotea, egiten degunakin pozik egotea, egiten degunakin pozik egotea. Burua berotzen da pentsatzearekin, baina gehitxo berotuta igual irakin. Naiz da eskuleunak dauzkazula jakin, ikusiko zintuzket desbrozadorakin, ikusiko zintuzket desbrozadorakin.